saia eta industria saiaren baitan, industria eta berrikuntza, Sabin Korta bitarte. Egunon. Politika industrialaz aritzeko ezinbestekoa da, ezinbestekoa zaigu, Beronek lagundu behar duen garapen eredua hausnartzea etorren inguruan aztertzea. Asko hitz egiten da garapenaz, garapen ekonomikoaz batipat, baina garapen eredua bera da klabea ordea. Zein den nahi dugun garapen eredua? Zein den eraiki nahi dugun herri eredua? Azken finean, gizarte eredua. Tokiko garapenean oinarri sendoa duen ereduaren alde gaude. Tokiko erakunde eta eragileekin eta tokiko erakunde eta eragileek eskualdeetako garapen plangintza eta kudeaketan eskuartze zuzena izan behar dute. Eta hori albidetzeko jarri behar ditugu gure ekimen guztiak. Garapen horizontalagaz ari gara, tokiko garapena oinarri duen ereduaz hain zuzen ere. Proiektu bat konpartitzen dugunean tokiko eragileekin, protagonismoa konpartitzen dugu, ilusioa konpartitzen dugu, eta esperientziak diozku proiekturi aurrera aterako dela. Efektu biderkatzailea duela, eta urrezko aletxoak sortzen direla garapen orokorraren norabidean. Norabide beretzuan emandako tokiko garapen txiki askoren konbergentzian dago euskal gizarte orekatuago baten ardatza. Tokian tokiko estaziotik abiatzen diren karril anitzen konbergentziak ematen duen oreka eta indarrean sinisten dugu. Horrek albideratu behar du eskualdeen eta lurraldeen arteko oreka. Politika industrialari dagokionean zer esan? Ba, aipatutako norabide horretan lagundu behar duela. Ikerketa, garapena eta berrikuntza eta sektore estrategikoak indartzetik aparte, garapen endogeno eta sostengarria bultzatzea ezinbestekoa da. Jardueren dibertsifikazioa eta horretarako tokiko enpresa txiki eta ertainentzako neurriko azpiegitura industrialak sortu eta indartzea ere ezinbestekoa da. Tokian tokiko eragileekin eskuz-esku hain zuzen ere. Baina guzti hori albidetzeko motorea sektore publikoa izan behar du. Krisiaren eragina nabarmena da, hori ukatu ezina da, eta oinak lurrian euki behar ditugu. Baina ez dago dirurik esate hutsarekin, ezin dugu galdu garapen eredu justuago baterako trena. Fiskalitate politika justuago bat eta inbertsio politika orekatuago batek lagundurik egin beharrekoa da bide hori. Austeritate politikek eta murrizketek beste gabe ez gaituzte aterako krisitik. Inbertsio politika orekatuago batek laguntzen ez badu. Beste politika industrial bat herritarren beharretatik herritarren beharrei egokiago erantzungo diena posible dela uste dugu.
eta hori da gure erronka.